Ongi etorri Protalen podcastera, gaurko ataleko protagonista, gonbidatua nazioartean aritzen da, herrialde bateko eta besteko bezeroekin hartu emanean, etengabe, egunerokoan. Andrea Navarro da bera, 25 urte ditu eta sakandarra da Uharte Arakilekoa. Ongi etorri, Andrea. Eskerrik asko, Nerea. Tira, zuri eskatuko dizut, zure hitzekin kontatzea, zein alorretan egiten duzun lan eta nolakoa den edo ze funtzio dauzkan, zure lan horrek? Bai, ni, esaguzun bezala, hanpon komertzial bezala salmetetan aitzen naiz, duela 2 urte terdi 3 urte, eta bereziki Frantziako eta herrialde nordiketako merkatutan aitzen naiz. Orduan, ze funtzio ditugu, gure lana bereziki saltzea da, balbulak saltzea, pedidoak lortzea. Orduan, bezerokin harremanetan egoten ga, proiektuen jarraipena egiten dugu, merkatuan baita ze proiektu berri etorriko dien eta ez analizatzen dugu. Eta unerokotasunin, ofertak prestatzea ditugu, bezeroekin esaguzun bezala egunero harremanetan gai, bidaia bat balin badugu bai hoi prestatu. Eta zeintzuk dira hanporen bezeroak, nolakoak dira bezero horiek? Hanpoko bezeroak oso anitzak dira. Mundu guztian zehar balbulak ditugunez, bezeroak ere hola banatuta daude, mundu osoan zehar. Eta hanpoko bezeroak bereziki EPC edo ingenieritza enpresa handiak dira. EPC, Engineering, Procurement and Construction, hauek egite dutena da proiektuak diseinatzen dituzte, baita ere materiala erosten dute, gure balbulak eroste dituzte, eta proiektuak montatzen dituzte. Ondoren datozen end userrak, energiaren sektoreko partaide garrantzitsuenak, denak ezagutuko dituzuen Aramco, Shell, BP, eta horrelakoak erabiltzen dituzten proiektuetarako. Eta horiek dira gure bezeroak. Eta guk ideia bat egiteko edo hobeto ulertzeko nola izaten da balbula baten salmenta prozesu hori? Luzea. Egia esan, hasieran hanpon hasi nitzenin, nahi horrek asko harritu ziten, ze lehenengo oferta prestatze gunetik, pedidoa etorri ditiken arte, pasa ditizke hilabete asko batzutan. Orduan, guk normalin aurretik indugun lanagatik jakiten dugu gutxi gora bera EPC bakoitzak ze proiektu eukitzeikun esku hartin, eta gui eskaerak bialtzizkigute. Guk eskaerak interesgarriak diela iduitzen mazaizkigu, martxan jartze ditugu internoki, eta oso anitzak izan ditizke. Balbula asko, gutxi, balbula oso handiak, material bat, beste, industria bat edo beste, kriogenika, ez, aktuatua, manuala, ikustu duzu, mota askotakoak. Eta behin prozesua aktibatzu gula, lehenengo pausoa izaten da, ingenieritzako, diseinoko taldea gukin asko gaitzen da lanin, behaiek oferta prestatzea ez da izaten bakarrik prezioa jarri eta bialtzea. Oferta komertzialei beti oferta teknikoa jarraitzen dio, orduan diseinoko ekipoa sartzen da, o kostetakoa, o hainbat ekipo klauntze egute. Eta esaten izuna, denboa asko pasa ditike adjudikazio prozesua iritxarte, klarifikazio teknikon fasea, komertziala. Horren pazientzia euki behar da, eta epe mugak dira. Hoi da, eta gure partetik jarraipena hori bai emarko dugu. Aurreratu didazu pixka bate, baina nolakoa da zuen harremana hanpoko beste talde batzuekin, ez? Lan hori aurrera ateratzeko. Hoi da, esaten izun, ofertetan diseinu ditzen diogun ingenieritzako taldekoekin, bai erosketekin, kostesekin, bestain bat, ekipo internokin asko aitzen gabino, baita behin pedidoa etxe barru neukita, baita produkzioakin, egunerokotasunin biltzen ga, hau nola da, hau atzeatuta, ez, o finantzakin, orduan, ez gaude bate bakarrik. Eta bezeroek nola perzibitzen dute hanpo? Nola ikusten zaituztete kanpotik? Nik uste oso ongi. Gure buru definitzen dugu ingenieritza maila altuko balbulak eititugula, eta nik uste alaxe dela. Ze gure balbulak ez die, ez ga masako produkzio baten oinarritzen, gure balbulak die oso personalizatuk, beti bezeroan behar eta moldatzen saiatzen ga, espezifikazio zozorrotzak segitze ditugu, eta beti kalitatea eta iraunkortasunan ikuste dela gure balbulen funtsesko ezaugarri bat, eta nik uste hori behik ikustea lortzen dugula. Komunikabietan hanpo balbulen Ferraria, hori ere irakurri dut, ezakit bat egiten duzu honekin? Simi lona izan ditike, guk azken inde ingenieritza eta berriz esateizu kalitatea gutzat oso garrantzitsua da, eta orduan simi lona izan ditike. Pasaden urtea, salmentetan errekorrekoa izan zen, aurten ere okerrez banago bide beretsutik zoaztea, hau nola bizi duzu ezuek? Bai, pasaden urtea izan zen borobila.
Esan merkatua gori-gorin zeon, eta bain de bai hola seitzen du, baina guk ekipoan beti ditugu beste lankide batzuk denbora gehiago amate gutenak, eta esate egute igual gaztegoak ganei, o denbora gutxe amate gutenei, ez oitzeko onta ez, gure merkatua dela asko fluktuatzen duela hori da. Ordu noain gaudela olatun pixkat goiko aldin, baina betire azti, haber zer datorren, eta proiektun jarripena iken, eta bai, oso urte hona izan zen. Urte hona izan zen, orain ere hala izaten ari da, eta pentsatzen dut horrek ere lagunduko duela talde giroan, zerbait positiboa da talde lanerako. Bai, esan gure taldeko giroa da bikaine. Osea, nik enun imaginatzen, hemen hasi nitzenin, esan ziaten, elkarrizketan esan ziaten, girona dugu, minaz nun, hainbestak imaginatzen. Zara bakarra, elkarrizketatu gehienek hori azpimarratu dute, bai? Bai, oso ona. Bai lankidekin eta baita koordinatzaileekin, bai. Laneko harremanak ze garrantzia dute zuretzat, laneko harremanek? Nik uste handia. Azkenin, hemen, astero, eunero, askotan gai lanekoekin, etxikoekin bino gehiago. Orduan hemen, eroso sentitzi gustora eoti, askotan eskuartien dituzun erronkei aurreiteko, bultzada de bai emate izuna hoi da, inguruko jendik. Eta egitan, beti jendi dago launtzeko presto. Sensazioa daukazu harreman horiek zaindu egiten direla hanpon? Bai. Garrantzia ematen zaio. Zerk esango zenuke egiten duela berezi hanpo? Bueno, lehen ez dut aipatu, bino kooperatiba dela noski garrantzitsua da nik uste, barneko kultura pixkat eta ulertzeko, eta baita de pixkat aurrekoakin lotuta, esaten da, pertsonetan oinarritutako proiektua dela, baina ez da bakarrik esaten dela, nik uste ala dela. Osa, hemen zerbait esateko balin maukezu, jendeak entzute izu, zure lana baloratzen da, eta nik uste jendeak egin dula berezi. Egunerokora jaitsita, nola da zure lan egun bat normalean? Nik galdera egin nuen, elkarrizketa egin nuen pokoa hoxe galdetu nien, eta gaur konfirmatu dezaket, nahi esan ziatena. Ez daude bion berdin. Oso dinamikoa da, ez da bate monotonoa, beti ikuzu erronka berrik, gauz berrik, o ez ustekoak, bai bezeronaletik, o bai hemengo egunerokotasunan pasten dienak, baina, badaude patron batzuk igual, bai egunero errepikatzen dienak, o astero ez, nik adibidez eune hasten dut normalin ofizina jatzen naiz eta korreo abitzen du, ikusteko zerbait oso urgentea da nola erantzun beharrekoa, eta pixkat saiatzen naiz planifikatzen eune, bidaian bat balin badaukete bai hoi prestatzen, o euneroko bileran bat balin badaukete bai hoi prestatzen, eta esate dizut, beti sortzen da gauzen bat, trastokatzen duna gero eune. Pixkat aurreratu diguzu, baina zer esango zenuke dela zure lanaren onena, edo zer da gehien gustatzen zaizuna zure lanetik, eta beste ere, gutxien. Bale. Honetik hasiko naiz, nik uste hobena dela, gustatzen zait ez dela bate monotonoa, beti ikuzu erronka berrik. Motivazioa bilatzeko errixa da. Baita ere, erantzunkizuna eman izana oso eskertzeko adiot, nik azkenin esan zuen bezala 25 urte ditut, eta beste ozintokitan aukera hori ez duzu ukitzen. Orduan hori de bai ona dela esango nuke, eta gero, gure lana justo komertzialena baita nahiko eskertua da. Esan edut, egoten balin baza 5 o 6 hilabete o egon bardienak proiektu baten atzetik, ofertakin, klarifikazioekin, eta gero azkenean peidon bat jasotzea lortzen baduzu, pertsonalki ere satisfakzioa lortzea errixa da. Eta gutxien ze gustatzen zaiten, ona den modun, erantzukizuna ukitza de bai txarra izan ditik, eta baita nola proiektu handik eta eskuartina bat ditugun, batzutan presioa, o epeta hurbildu beharra, hoi igual izan ditik ez zailena, gutxien gustatzen zaiten. Presioa kudeatzen ikasi duzula pentsatzen dut, ez dakit zure burua zerbait ikasi duzun, zure buruaren inguruan zerbait ikasi duzun denbora honetan? Bai, zalantzei gabe nik uste konfiantza irabazi dutela, nire burungan. Eta hanpo klaundu dit, baina noski nire eunerokotasunean eta baita hemendik kanpo, asko laundu dit. Nik ustez naizela hain lotxatia, nire burun konfiantza irabazi dutela. Eta galduko nizuke ere bai, ea gomendatuko zenioke zure lagun bati, zure ezagun bati, senideren bati, hanpon lan egitea. Zalantzik gabe bai. Hemen aukera asko emateizkizute, azitzeko, esaten izun responsabilidadea eskentzen zaizu, jendea, giroa, benetan, bai. Eskerrik asko, azken galdera honekin utziko dugu, Andrea Navarro, eskerrik asko. Eskerrik asko zui. Plazerra izan da, ongi segi. Bai, aio.